Gaur Getaian 2014ean zehar egingo dugun konposta plana aurkeztuko dizuegu. Hondakinak tratatzeko hierarkian hiru lehenengo urratsak prebentzioa, berrerabilpena eta birziklapena dira. Mankomunidadetik bultzatu nahi dugu konposta, bai auzo konposta, bai etxian konposta. Zergatik, koste ekonomikorik ez sortzeko eta zabortegian organikorik ez botatzeko. Geteko ekintza dira nagusiki hiru dira. Larunbat hontan ingo da karakterizazioa, dala errefusan 2 kontenedore hartu eta aztertu ze pixutan ze material daun berziklagarria dana eta portzentaia egatea. Bigarrengo ekintza izango da landare mutan ingo dan autokonposta bultzatu eta hirugarrengo puntua izango da auzotan bai jarri ditugun 4 eremutan jarraipena egitea konpostarena. Autokonpostarekin badapat kritika konstruktiboa bat. Bat hemen gehiago galdetzen du beti. Eta horren ondorioa zer da, salmentako lapatxeno hori salmenta eta nik izaten dut eske produktu, salmenta egiten ondo, eske ez badu salmentare, balio du eozin betela nahiteko, eozin tokitan botatzeko landeremun o lur zail baten balio garraia dela. Ez dela erremilio gabe alderdi hortatik ezaten dut, mendin, niztek ejemplo bezala garriko egin urtetako eskonberera tapatzeko berbaldin bado hainbeste lur zera, honekin hileik nahi duzun aina metro gainen egin.